Aurten, Uliako Interpretazio Zentroak 10 urte betetzen dituenez, aspaldian egon zen erlauntza berreskuratzeko autua egin dugu. Bertara etortzen den edozeinek erlauntza bera ikusteko aukera izango du, erleen funtzionamendua ezagutuko du, erlauntzaren zati eta biztanle ezberdinak bertatik bertara ikusteko aukera izango du, inongo arriskurik gabe, eta aurrezkuntzako ikasleentzat bereziki hezkuntza eskaintzaren barnean tailer berezi bat daukagu erlauntzaren funtzionamendua ezagutu eta erlauntza bera bertatik ikusi ahal izateko. Hemen Ulian jarri dugun erlauntza honetan, berez erlauntzaren funtzionamendua bera ikusteko aukera izango dugu, kristalezko erlauntza bat denez, kanpotik ikusi ahal izango ditugu erleak lanean, polena eta ekarriz, eta aldi berean erlauntza beraren funtzionamendua eta nolakotasunak ezagutzeko aukera izango dugu. Hortaz aparte, azpimarratu nahi nuke erleek beraiek gure ekosistemetan duten garrantzia. Izan ere, beraiek dira polinizatzearen arduradun edo eragile nagusiak. Kasu honetan, Ulian jarri dugun erlauntza hau beraientzat bizitoki izateaz aparte, guretzako txoko didaktiko bada, eta hori da azpimarratu nahi duguna. Erlauntza erakusteaz aparte, gure fokua jartzen dugu gure ekosistementzat duten garrantzian.